lan duina eta hazkunde ekonomikoa. Hazkunde ekonomiko iraunkorra, inklusiboa eta jasangarria da. Enplegu oso, produktiboa eta guztientzako lan duina bermatu eta sustatzea du helburu. Eta 2030 agendaren garapen iraunkorraren 8. helburua da. Guztiontzako lan duin bat sustatzea eta hazkunde ekonomiko inklusiboa eta iraunkorra lortzea du helburu. Munduko biztanleriaren erdia bizi da oraindik egunean $2 baliokidearekin. 5 ardatz daude. Egonkortasun ekonomikoari eutsi, azpiegitura handiagoa bermatu, eskualdeko garapena ekonomiaren motor berri bihurtu, erregulazio sinpleagoa eta eraginkorragoa lortu, eta kalitatezko hezkuntza ezarri. Lan duina kontzeptuak 4 helburu estrategiko ditu. Laneko eskubideak, enplegu aukerak, gizarte babesa eta gizarte elkarrizketa. Kutsadura, gehiegizko ustiapena eta baliabide naturalak agortzea eragin dezake. Beraz, garapen jasangarria lortzeko, produkzio jarduerak, berrikuntza eta formalizazioa bultzatzeaz gain, ekoizpenerako eta kontsumorako baliabideen zentzuzko erabilera optimizatzea proposatzen da. Azken urte hauetan sistema automatizatuek goraka nabarmena izan dute enpresetan, langileari lan errazteko asmoarekin. Baina desenplegu ere nagusitu da, sistema aditu hauek langileak ordezkatu dituztelako. Hortaz, informatikako ikasleek datozen urteetan sistemen programatzaileen naiz tekniko izango zaretenok erantzunkizunez jokatu beharko duzue, asmonarekin sortzen den tresna batek eragin txarra izan dezakeelako.